Bueno, esan dezun bezala, azteko, egual dixa mundiala izen zan, baina kriston otzal dixa arrapu genduan eta malau gradu zero azpitik. Hau berez ez da problema bat, ze gainera edurran egoera otzakin obila izeten da, baina, klaro, ba, menditon torretan eta lepuetan aizia jote zaban, eta benetan, bene-benetan, kriston otza paseu gendula lepo eta tontorroietan. Bestela euskitzan, bueno, ondo ibiltzen zen, ze egurrian juten geranez, ematen, otzik apenas pasatzen da. Eta areri guen aldetik, bai, Javi tirapukin ibili naiz burrukan, urte guztia daru hau elkarri mokoka, eta bueno, karrera arten zen oso bizkor, bera aurretik, egun hortan puntutxo bat gainetik, zeuan fizikoki, baina goitxi berakoan jeisten nik denporiak entzen nion. Orduan, iriste ginean berriz ere urrengo aldapara alkarrekin, da berriz egorutz berak tartetxo batetara eta goitxi bera nik kendu. Eta berak suerte txarreuk izaban, bigarrengo jetxieran makila bat puskatu zaban, eta hor aldaketan 40 segunduetara nizkion, eta azkenengo igoera, lortu naban, 40 segundu horren mantentzi, ezta. Ze gertatu zen, jeisten, nik suerte txarreuki eta lurrera joan itzala. Azkenengo jetxiera oso teknikoa esan, baso batetik jeisten ginean, errekastuak gaineti pasau, da, bueno, zauan edurran egoeria be esan una. Eta ni jauzi, bueno, zutitxu bera pasatu ninduan, atetik noian, da bera jauzi izan ondoren. Eta, bueno, erorketa horrekin lortu nagoa ni aurretik gelditzia. Bai, gazigozua, ze oso momentu honian nahi haunitzen horra, esan urteko helburua, baina bai ondoitzeko karrera bat, ez? Argi dago, katalanak eta bueno, andorranuak parte hartzen dabe karrera horretan, eta puntu bat goitik daude, edurra bertan daukelako, ez? Etxian bertan. Guk ez dauku hori eta orduan handikap handi badakagu. Eta fizikamente, bueno, nahiko gustora haiega unitzen, baina estrategia faiabi ninduan, geixegi bizkorregia zinitzen, eta azkenengo, karrerako azkenengo zatizien, igarri naban hori, ez? Eta, bueno, pajara batero harrapu naban, eta ritmoa asko bajatu behar izin naban. Nik usten dut, ondo joan eskero, lehenengo 10-11 inguruan itxeko moduan ibiliko nitzala. Bueno, alde batetik, maiari begiratuta ez dago, osea, da ikararrezko aldia. Espainiako, bai Euskadiko kopan parte hartzia, edo Espainiako kopan, edo munduko kopan. Munduko kopan, kriston karrera ona usten dut inabala Andorran, eta 50. postuan zielkatu nintzen. Eta nivela, karrera horretako nivela esan oso altua. Horrek esan nahi dau, nun gauden ez? Osa, gaude nahiko, bueno, nahiz eta hemen Euskal Herri mailan ondo ibili, kanpora begiratuta, gu baino asko zobiak dian piloa daude. Munduko kopako helburua izin zen, Andorran jokatu zen munduko kopan parte hartu nahan, eta hango helburua izin zen, esperientzia bezala, ara joan ikusi, zer da naura, ze jende mota dauan, ze nivel dauan, eta benetako karrera baten parte hartzia, eta ikustia, benetan nun gaudegu, italiarra batez ere. Italiarrak, suizuak, eta katalan bat ere hor daukagu, punta-puntan, Kilian Jornet, jendiak igual ezautuko dugu, mendiko lasterketetan eta ibiltzen dalako, eta gaur egun bera da hemen jaunda jabe. Baina mendiko eskizian badaude Italiako bospasei oso maila altuan dabizenak, suitzarrak, austriakoak, azkenian kirolau alpetatik datorren kirol bada, eta bueno, handago benetako maila, ez? Bai, baina nik ez totola ola igartzen. Kanpotikan ikusi laike oso gogorra dela, ez? Aztero mendira goiaz, Pirineotara, entrenatzera,
Baina, claro, barruan baldin mazude eta benetan bizi baldin badozu, oza, ni da, ba, bueno, oin arte, eta esango nuke, dudari gabe, geixen betetzen eguan kirola. Alde batetik, ba, bueno, bai, kirola gogorra da, baina kirol hori mendixan praktikatzen da, eskiatzen gaude, edurrak bere, ba, bueno, bere zera dauka, zera berezi hori, eta... Oingoz behintzat, sakrifizioak bai inbiar dira, baina bueno, horren rekompensa asko be altu. Bai, ze gainera oso gutxi gaude. Ez dakit esaten zenbat egongo eran, baina karrera danetan parte hartzen dugunok oso gutxi gera. Igual altitoi baten, bueno, bosten parte hartzaileko karrera baten, bai ikusten duzula jende berrixa, baina bestela ba betiko 50ak elkartzen gera. Elkar ezagutzen dugu oso ondo eta askotan entrenatuta dana elkarrekin itzen dugu. Eta gure artean ba bai sortzen dela ba bueno, talde naiz eta aurkarixak izan, baina claro, oso kirol minoritarioa danez, ba bueno, harremana sendotu itzen da. Niretzako Mugarra Triatloi taldean, triatloi eskolan egiten duten lana oso aberasgarria da. Aberasgarria da 8 urteko umietatik hasi eta 18 urtera artekoak ditugulako elkartean, eskolan eta claro, ba ikusten duzu, ba bueno, ba adin bakoitzak zelako ezaugarriak dituan eta bueno, zube ezaugarri horretara moldatu inbia zara. Eta alde horretatik ni oso gustora nabil elkarte honetan lanean.